euskal zinea anitza da, ikuspegi eta begirada desberdinak daude, eta ezin dezakegu baten alde egin edo bestearen alde, ezta? Baina horrek, hain zuzen ere, markatzen du interesa nire ustez, ezta? Zinegile ugari daude, zinea egiteko era ezberdin, ez fikziotik hasita fikziora jarraituz edo baita ere animazioaren esparruan, eta oso gauza berritzaileak ederrak egiten ari dira, batez ere Euskal Herriaren inguruko sorturiko gaietatik abiatuz, baina unibertsaltasun maila handi batetara helduz kontakizunean. Beste pelikula batzuen artean, orain itxurazko loraldi honetan gabiltzala, Handia bezalako pelikulak tartean ditugula, edo urte batzuk atzerago Loreak filma ikusi genuenean, hor kontatzen diren istorioak adibidez, egunerokotasunean sortzen diren istorioak dira, baina mundu guztiak, leku guztietan uler ditzakenak, ezta? Unkitzen zaituen edo zer berdin da non gertatzen den kontakizunak unkitzen baldin badu, ezta? Eta normalean, pertsonaiak oso potenteak izaten baldin badira, horrek gu unkitzera heltzen gaitu. Altzako handi hori, beste leku askotan ulertzeko errastasunak ematen ditu, ezta? Eta kontakizun hori unibertsala da, desberdinaren aldeko kontakizuna, ezta? Desberdinak zer nolako bizipenak izan ditu munduan, eta zein den bere lekua, ezta? Eta hori kontatzen du Handiak, baina baita ere, horrelako kontakizunak eta horrelako pertsona desberdinak mundu osoan daude. Euskeraz ekoizteko aukera eman da diru laguntzen bitartez, eta horrek nolabait ere asko laguntzen du euskara aukeratzekotan, ezta? Baita ere oso importantea izan da nire ustez populazioaren euskaldunizazioa, hau da, gero eta euskaldun gehiago dago gure artean, belaunaldi berriek ere euskaraz hitz egiten dute eta euskara ezagutzen dute. Zinemagintzaren ekosisteman sortu diren instituzioak sendotzea, benetan arlo estrategikoa dela esparru industrialean sentitze eta sinistea eta inbertsioa egitea horretan, baita ere ondasun kulturala ere badela zinema, Frantziako eredua jarraituz, eta bestaldetik sorkuntza lana suspertzea behar du zinemagintzak, hau da, sortzaileak eta sortzailetan jarri behar da ikuspuntua. Emakumeak ere behar ditugu zinea egiten, beti ere ekoizpen diru laguntza gehien eramaten dituztenak gizonezkoak dira, eta bada garaia ere emakumeak ekoizpen importanteak potoloak aurrera eramateko, oso prestatuak daudelako eta ahalmena dutelako gizonen modukoa. Behar dugu entzegu errorerako, aizpeagoenak esaten duen moduan, frakasorako eskubidea izan zinemagintzan. Ze horrek eratzen du zinea eta horrek sortzen du gerorako zinemagintza.